STEAM hezkuntza gazteak inspiratzeko. STEAM siglak zientzia, teknologia, ingeniaritza, artea eta matematika adierazten du. Hitz horien atzean dagoena baino esanahi sakonagoa du ordea STEAM hezkuntza terminoak. STEAM hezkuntzak zeharkakotasuna dakar, diziplinartekotasuna, emakume eta gizonen arteko berdintasuna sustatzea, eskolatik ateratzea, gizarte eragileen ardura partekatua eta erronka ikuspegia. STEM profesionalak diogunean, zientzian eta teknologian lan egiten duten profesionalez ari gara. Baina zergatik STEAM? Honezkero, badakigu beharrezkoa dela gizarte aktibo eta kritiko baten mesedetan lan egitea. Gizarteak dituen erronken aurrean soluzioak eraikitzeko eta eztabaidatzeko gai izango den gizartea, jasangarritasunaren erronkari erantzuteko gai izango dena eta aukera berdintasuna bermatuko duena. Horretarako, STEM profesional gehiago beharko ditugu, eta bestelako STEM profesionalak aniztasuna behar dugu. Emakume gehiago behar dira STEM lanbideetan, eta beste konpetentzia batzuk dituzten STEM profesionalak beharko ditugu. Problemak ebazteko gaitasuna, pentsamendu kritikoa, sormena, zaintza, adimen emozionala, talde gidaritza, erabakiak hartzea. Gazteen ikasketa aukerek ordea ez dute bat egiten STEM profesionalen beharrarekin. Euskal Autonomia Erkidegoan batxilergoko 154 aukeratu du STEM ikasketaren bat. Eta 2016tik ona, 116 jaitsi da ikasketa horietako matrikulazioa. Gainera, ikasketa zientifiko-teknologikoen kasuan, nesken 100koa nabarmen baxuagoa da. Lanbide heziketan, ikasleen 9% da emakumezkoa. Unibertsitatean 131. Zein da gazteek STEM ikasketak ez hautatzearen arrazoia? 5 eremutan biltzen dira faktore nagusiak. Eremu pertsonala, familia eremua, eremu soziala, hezkuntza eremua eta testuinguru ekonomikoa. Eremu horietan eragiteko ezinbestekoa izango da komunitate osoa inplikatzea. Ikasleak, profesionalak, familiak, adituak, gizartea, laborategiak, unibertsitateak eta bizipenak sortzea.